zelulen biologia arlon eta ikerlaixera, zelulen biologia eta ingurumen toxikoko taldeku plentziko itxas estazioek, bai? Eta batxe behite, Espainiko nodu, Espainietan European Marine Biological Resources Interneko zuzendaixera Espainien dana. Baina baskatuko zela. Eta trebasko berbatxea, itxasoa dakartanak, itxaso aldamenean ikertuz. Nazutako? Eskerrik asko, hori izatea zaparte, bai bakizio taranaz, eta nire aman izenien. Bakizio, itxasoa, itxosoa esaten txegu, horregatik, tituluan, itxasoa, itxosoa esaten txegu, itxasoa. Eta nire esaten dut, ni esaten dut, holan esaten dut gure, porque itxosoan, itxo itxenaz. Itxosoan sartu itxen manaz, oso ni itxo itxenaz. Ja, konteko txuet, gu itxaso aldamenien zeitzen dugun. Ez dakit, holan bakizio kontzkeri eurrakuten duzue? Bai, ez da? Batu era baino beto hau? Bai, horrengo eta egin bakizioko euskerien, berbaiz. Ni Euskal Herriko Unibertsitatean eitzen dobiak, eta hor, argazkiotan ikusten dozuen txaletortan eitzen dobiak. Eta konteko txuet zebertzik eitzen dugun biak, holako txaleta baten. Ja, zebat zari hemen zintxilariok, ni baterik klaseeko monotxo zan, eta zeo zer ingo dugu, beste zintxilari bat hau, eta sekretu bat esango txuet, gu komplejo bat dugu, komplejoak asko duguz, baina komplejo liketan dizena Prometeo komplexua dugu. Gu sinistute gauz, hangoiko behi lapurtu itxentxez euren lege guztizek, eta horre legiek gizartearen eskuetan ipin egiten dugu zata bez. Hirietan eta herrietan bizinei legiek emoten txeguz, eta horrela boterea emoten txeguz, porque ezagutxa boterea da, ala ez da, ezagutxa boterea da. Eta gaina, gizaskubideen aldarrikapen unibertsalean, bertan agertu egiten da, hori dala gure eskubide bat, jakintza eta zientzia eskubide bat dira. Eta gu eskubide baten inguruan lan egiten dugu. Beraz, zertara etornaz, viendo nada, he venido aquí a hablar de mi libro, ¿vale? Bueno, ni hor dagoen Aritzako edo Hondartzako txaretean bizinaz, itxas estazio biologikoa da, eta liburu bat idatzi dut, itxas estazio biologikoen historiaren inguruan, eta horren inguruan zeo zer kontatuko dut. Baina, Eduardok kontaktatu nindunean esan hoztan, Kriston Broka jaso egiten txuzuela biologo larregi ikarri egiten txuzuelako. Eta ni biologo naz, biologo naz emetik eta hona. Hogetan labortu biologo naz. Eta biologian aritu egiten naz. Baina, zehatuko naz, zeo zer horren biologikoa ez dena kontatzen ere. Etorri naz, amodiozko historio bat kontatzea, amodiozko historio bat eta kolera historio bat. Okurritu jazten Eduardo konbitatu nindunean. Eta zein da Liamor historia? Liamor historia da eraikin hori. Hor daukazuen eraikina da nire txaleta, ez nirea, nire lankideen txaleta, eta bertan egiten dugu ikerketa. Ikusten duzuenez, justo Aritzaren herrian gauz, Plentzian, da Plentziako itxasestazioa, eta Euskal Herriko Unibertsitateko itxasestazioa. Eta bertan, zabaldu minusen ateak, oindala 10 urte, 2012 urtegarrenean zabaldu minusen ateak. Baina badauz kontuan, beste hainbat itxasestazio biologiko 150 urtetan, baino gehiago, zabalik egon direnak. Lehenengo itxasestazio biologikoa zabaldu zitzuezan bere ateak Ostenden, Belgikan, 1853 urtegarrenean. Hori ja gero zarratu egin zan. Gaur egun, zabalik dirauen itxasestazio biologikorik eta zarrena zabaldu zitzuezan ateak 1859 urtegarrenean, Konkarnon, Bretañan. Eta bigarrena, Arkasonen, 1976 urtegarrenean zabaldu zitzuezan ateak. Baina, hori dala urtebete, iaz, Roscofeko itxasestazioa dagoena Bretañan, Finisterren, eta estatxe txolonika Antondor, dagoena Napolen, egin zitzuezan, 150 urte. Eta nian ez dakizue, baina estatxe txolonika Napolin
itxosoko animaliekaz lan egiten, lan egin dabe 20 Nobel sari. Nobel saria irabazitakoak itxosoko animaliekaz lan egiten. Eta Roscoffen behar egin dabe 3 zientzialari Nobel saria irabazi deudienak itxas animaliekaz eta izakiekaz lan egiten. Bai? Hori, zuen buruan zeo zer esan gure deu, ez? Nobel saria irabaztea, baina itxas estazio biologikoan egiten da ikerketa oso sexia den. Eta horrein sexia da, eraikin horiek, egon direla zabalik 150 urtez. Gu bakarrik 10 urte ditugu, baina gure asmoa 150 urtetan zabalik ekotia da. Oso, eta kolera, zergatik kolera. Ia, ez dakit ezagutzen duzuen EMB, European Molecular Biology Lab. Dago Heidelbergen, bertan dauzen zientzilariak dekie pasaporte, nola da, gure errege emerituak daukan modukoa, pasaporte BIP horietarikoa. Ez da Alemaniako ikerketa zentroa, da Europako ikerketa zentroa. Ikerketa munduan biologiakoan dira como Dios. Eta Dios etorri da gurera. Etorri gure dabe gurera, ikerketa egitera gure itxas estazioan. Eta lagindu gure txuez puntu jakin batzuk. Eta 3 puntu dira, eta puntu bat jartzen zegoen gure paperean potorroatz. Eta badakizuen non dagoen potorroatz? Hau da potorroatz. Nire etxitxe, jaio zan hemen. Hau da matxitxako, eta hau da potorroatz. Hau da San Juan de Gaztelugatxe, justo ben jaio zan nire etxitxe, eta potorroatz nok ezagutzen duen munduan, ni neu. Nire kuadriakoak, dano bakizunak izanik, ez dut ezaguten non dagoen potorroatz, baina ni izetuten dut. Eta non dago kokatuta, punta hontan. Eta Fermion, horreri, esaten dago, Nazaretue. Lazareto punta. Bakizu ezer da Lazareto bat? Ez, zuek eukizen duen bat. Justo hemen, Lazareto bat eukizen duen. Bai? Kolera garaian, kolera gaixo zeudenak, egin behar ziren non gorde inor kontakiatu zitzan. Eta 1895 urte barrenean, egon zenean kolera izurrite bat, Bermion zabaldu egin zuten Lazareto bat, Lazareto bat, hor justo matxitxako punta, anurrututa gelditu egin ziren danak, osatu bitartean. Zuek hemen Bermion, barkatu ondarru, hemen ere barkuz etorri egiten ziren bideiariak kolera ekarri ez esaten, egiten ziren leku izkutuetan barra. Bueno, gerora ikusiko duzuek, hainbat itxas estazio biologiko ezarri egin dira lehen izandako lazaretoetan. Lazaretoak beti zeuden itxasotik hurbil, eta urrun hiri guztietatik. Eta eraikin horiek aprobetxatu egin ziren 19. gizaldian itxas estazio biologikoak zabaltzeko. Ni non egiten dut behar. Plentxako itxas estazioan, ezagutzen zen duen eraikin hori. Eraikin horrek urte ingo txuz horrein. Eta bakizu esan da? Hospitale bat zan. Zabaldu egin zan tuberkulosi gaixoentzako. Gur, zabaldu egin dugu itxas estazio biologiko bat, tuberkulosietako zen hospitale batean. Bueno, ezagutuko duzue Robert Koch, ez da? Robert Koch, berak, tuberkulosiaren gaixotasunaren bakterioa eskurritu egin zuen lehenko, gero karbunkoa, eta 1883 urtean eskurritu egin zuen koleraren bibrioa eta nola uraren bitartez kontagiatu egiten zen. Hori ezagutuko zu, ez? 1883 urtean egin zuen bidai bat Egiptora, gero Indiara, eta bertan aurkitu egin zuen kolera baziloa, eta orduztiz geroztik hasten gara urak ongi tratatzen kolera ez jasotzeko. Igual ez dakizuena da garaile
bakterioak eta hasteko emon behar dake elikagaia. Eta elikagai hori normalean egiten zinean zan bakterioak patata emakien gainen jarri. Baina patatak bakarri dauka almidoia eta bakterio gehienak ezin dira bizi hau patatak emoten duenagaz. Orduan zer egiten zan? Egiten zan okel zukua atea eta gelatina baten bitartez gogortu. Eta orduan bakterioak bertan hasten ziren, baina askotan bakterioak behar daudien temperaturan gelatina urtu egiten zan. Edo bakterio askok egiten zeurien gelatina jan, eta bertan ezin zerien hasi. Bueno, Robert Koch zeukan langile bat, Walter Hess, zegoena eskonduta Fanny Hessegaz, eta Fanny Hessek zer egiten zegoen. Bera bazekin, Txinako kulturan agarra erabiltzen zela, zenbait mermelada eta gogortzeko. Eta agarra ezagutzen duzuen nondik ateatzen da? Nondik ateatzen da agarra? Ia, ondarrutarrak zariek, eta ondarrutarrak zariek, nondik adurtetan da? Ezariek inoiz aritzara joan eta algak batuten, zuen gazteren moratan hori gertatuko zan, ez da? Urri partien, ailegatuko ziren hainbat eta hainbat alga horriak, eta horiek batu itzen ziren. Bakizon, karo ezke bakizoko aritxie zuen, baina bizago da. Baina bakizon, urri partien batu itzen ziren horrek, eta zertarako batu itzen ziren agarra lortzeko. Bueno, 1881 urtean komentatu egin jotxon agarren historizoa Robert Kocheri, eta ez geroztik, ospitale guztietan, mikrobiologia laborategi guztietan, bakterion kultiburako erabili egiten direnak dira agar-agar plakak. Eta agar-agarra nondik dator? Agar-agarra dator alketatik. Batipat, alga gorrietatik. Batipat, gelidium motatako algetatik. Hemen Euskal Herrian nahikotxo daukaguna. Bueno, itxosotik datorren teknologia. Badakizue kolera zein bakterioak pasatu egiten duen, edo zein dan bakterioa sorteraz egiten duena kolera, Vibrio kolera. Eta Vibrio kolera bizi da horretan, baina guztetan dako itxosoko gura. Eta gaur egun, koleraren, Vibrioaren biziteko tokia, dira gehien bat, itxasoan biziran moluskuak eta krustazioak. Ez dakizue, baina hor kanpoan deko zuzen moluskuetan eta krustazioan bizi alda Vibrio kolera. Itxosotik datorren kolera. Pues la cólera de los necios. Orain kontatuko zuen, zergaitik itsas estazio biologikoak dira garrantzitsuak. Esan dutzuek, ezagutza dala boterea. El conocimiento es poder. Zientia potentia es. Eta horreko zuen Juan Sebastián Elcano, buelta emon jotxona planetari, antza ondarrun egin zan barku baten. Eta buelta emon jotxon por el imperio, por el poder para el imperio. Zeren ezagutza boterea da. Eta lurraldeari buelta emoten esan duen gauza berriak izetu aldirela. Gauza berriak aurkitu egin aldirela. Eta hori egin zuen Juan Sebastián Elcano, por Juan Sebastián Elcano y por el imperio, el español. Eta gerora, 18. Gizaldigarrenean, frantsesek gauza berdina egin zeurien. Eta britainiarek gauza berdina egin zeurien. Eta lehenengo frantsesa buelta egon jotxona munduari izan zan el Conde de Bougainville. Eta danok ezagutzen dozuen, Conde de Bougainville zer ekarri zuen Brasiletik. Zer ekarri zuen el Conde de Bougainville Brasiletik. Bougainvillea, hori da baliabide biologiko bat. Lehen mundutik bidaiatu egiten zenean, zertarako bidaiatzen zan. Bidaiatzen zan gauza biologikoen bila. Egurra, espeziak, landareak, animaliak. Eta mundura urtetan bazara, hainbat eta hainbat izaki biologiko desberdinak aurkitu egiten dituzu. Eta biologo bazara eta gauza bizituna guztetan bada
Parisen egon pasarie a tomar por saco la Torre Eiffel. Joan behar duzu ikustela Historia Naturaleko Museoa, Jardin des Plantes. Eta bertan dekozue Cuvierren gela paleontologikoa. Eta bertan animaliak dauz ordenatuta euren antzekotasunen eta ezberdintasunen arabera. Eta antzekotasun eta ezberdintasun horien arabera sarekatu egiten dituguz izaki biologikoak. Eta horren aita da Linneo, sorteraz izan zeuena taxonomia. Non espezie desberdinetan daukagu familia bat eta espezie zen bat. Zuek ze espezie zarie? Ze espezie zarie? Zuek zarie Homo sapiens, Homo sapiens sapiens. Bai? Eta hori sortu txegu Linneori. Ia, Linneo zan irakasle bat nire buruan, eta zer egiten zegoen, berak ikasleak zitzu esan. Eta zer egiten zuen ikasleakaz, bota egiten zitzu esan mundu guztitik, eta batzuk egiten ziren, baina batzuk bueltan etortzen ziren lagin biologiko berriekaz. Museoak sorteraz egin ziren, imperioak ekarri egiten zitu esanako lagin guzti horiek ordenatu behar ziren. Eta museoetan konteratu ziren, ornogabe pilo bat zeudela. Ez ornodunak, somorroak eta olakoak. Eta horiek sailkatu behar ziren. Eta begiratu egiten gauzioak kanpuan, non dago ornogabe anistasunetan handiena, non dago ornogabe gehien. Ia zuek ondarrotara zarie. Eta zoazen nien haitzetan, zenbat bizitza dago haitzetan. Piloa ez, Europan bizi bazara, eta ordenatu gure badozu natura nora joan beharra dekozu. Joan beharra dekozu itxosora, bai? Gure intermarearera, haitzetara. Itxosuan esanie konturatzen, baina hemen ondarrun zer da garrantzitsua. Makaioa, monitua, eta bai, bitxo handizek. Baina itxosuan, hau argitaratu den igaz, animaliak osatu egiten dute parte oso txikia itxosoan dagoen biomasarena. Biomasaren parte handi bat dira protistak, izaki, unizelularrak, eta bakterioak. Eta bakterioak dauz kontrolatuta virusengatik. Virusak kontrolatu egiten gabe bakterioaren kopurua. Beraz, itxosoan dagoen bizitzaren parte nagusia da ikusten ez dugu hori. Beraz, itxosu gaian behar dugu anistasun hori ikertzera. Imaginatu, hau da zuen planeta. Eta zuen planeta honetan, begiratu egiten bada zuen, aurkitu egiten dituzu espezie guzti, asko. Itxosu zabalean ere badago bizitza. Eta dago, hau da, itxosuan dagoen virus prokarioko eta algen banaketa. Eta ikusten duzuenez, dago ezagutza handia gure kostaldeetakoa. Eta ez dago horren besteko ezagutza itxoso zabalena. Gaur egun, itxoso zabal hori ikertu beharra dago, baina gure kostaldea nahikotxo ezagutzen ditugu zergaitik. Itsas estazio biologikoak egon direlako bertan ikerketa egiten 150 urtez. Eta hau da, itsas estazio biologikoen historioa. Ez dakit historia asko, ez dakit biologia asko, baina irakurri dut liburu hau. Eta liburu horren egilea zan plantologo amerikar bat, eta badakizue, bidali zuten espia bat bazen moduan. Estatu Batuetako barne bulegoak, Departamento del Interior, bidali zegoen Europara espiatzera. Ikusteko bertoko itsas estazio biologikoak zeran antolatu egiten ziren. Estatu Batuetan egin behar zitzuezelako euren itsas estazio biologikoak. Eta argitaratu zegoen 2 urteko bidaia bat eta gero liburu hau. Eta hau da, 1910 urtegarrenean Europan egon ziren itsas estazio biologikoak. Zuetarriko zenbat zeuden bizirik 1910 urtegarrenean? Bat bera ere ez? Hori, horko itsas estazio biologiko gehienak oraindik
zabaldu egin zeurien. Bai? Eta Solovetski itxi egin zan, bertoko abadeak, bota egin zitzuelako bertan lan egiten zeurien ikertzaileak. Imaginatu, Robina, zabaldu egin zenean, 1889 urtegarrenean, zan Imperio Austro-Húngaro. Ailegatu egin zan Bigarren Gerra Mundiala, eta denbora labur batez izan zan italiarra. Gero ailegatu zan el Tercer Reich, eta izan zan alemano-italiarra. Eta eukizegoen zuzendari bat alemaniarra eta beste bat italiarra. Bigarren Gerra Mundiala amaitzeak zegoela italianoa juntziran, eta izan zan bakarrik alemaniarra. Gero, galdu egin zeurien Bigarren Gerra Mundiala eta izan zan Jugoslaviarra. Eta orain da, itsasestazio kroatiarra. Hori ez bada bizirautea, querer vivir, esango doztezue, zer dan querer vivir. Lehen daukazu beste bat, Trieste. 1875 urtegarrenean zabalduta. Eta bertan, egon zan ikasle gazte bat, Sigmund Freud. Sigmund Freud medikua zan, eta medikuntza ikasten ari zela Vienan, bidali egin zuten beka bategaz, 19. gizaldiko beka bategaz, ikerketa egitera Triestera. Eta dakizu ezer egin zein zan bere lana. Bere lana, 3 hilabetez izan zan aingirak zabaltzea. Zer gure zegoen berak aurkitzeak? Berak gure zitzuezan aingiraren barrabilak aurkitzea eta deskribatzea. Badakizue zer gertatzen da aingirekaz. Aingirak non ugaldu eitzen dire. Kamon, ondarrutarrak zarien. Aingirak non ugaldu eitzen dire. Sargasotan, aingirak bizidirenean Europan ez daude ez dituzue bere buren gonadak garatzen, arrek ez dituzte barrabila garatzen, emeak ez dotzuez obarioak garatzen, hasi behar dabe migraketa sargasoraino, eta bidean garatu egiten dabe barrabila eta obarioa, eta ugaldu egiten dira sargasotan, eta enetik oso urruti. Bai? Beraz, Sigmund Freud egin zitzuezan 400 aingirak zabaldu eta ez zegoen barrabilik topatu. Bertaz, deprimitu egin zan eta dedikatu egin zan psikoanalizira eta arren kastrazioa ikertzera. Bai? Bueno, honek emoten dugu aukera psikoanaliza gaitezen. Zertarako dira garrantzitsuak itsasestazio biologikoak. Honegatik, karo, zein zan garrantzitsua, non dago bioaniztasuna, dagoen Amazonas, bai? Baina, hemen non dago bioaniztasuna, non dago bizitza oso aberatsa. Kostaldean, bagoazen kostaldera ikertzera, baina unibertsitate handiak non dauz? Dauz Madrilen, Berlinen, eta zientzilariak itxosora joateko egin bazioen espedizio bat montatu. Eta hemen daukazue, Haeckel izan zen Darwinen defenditzailerik handienetariko bat, eta bertan daukazuen Nikolai Maclay espedizio batetan Kanaria luartetara. Edo hemen daukazue Haeckel berriro ere Anton Dornegaz eta beste ikaskide batzuekaz. Baina Helgolandera joan ziren udan espedizioan. Zuegarekizu ez zenbat kostatzen den espedizio bat montatzea zuen hiriburutik kostaldera sare guztiak eroatea, laginketak egiteko tresneri guztia ematea, espedizio bat montatu, leku batetara joatea, non ez dakizun zer topatuko dozun. Beraz, argi dago, askoz azerrezago egingo dozula ikerketa, badago itsasestazio bat kostaldean, non laguntzinoa eman aldotzue. Bai? Bueno, Anton Dornek pentsatu egin zegoen. Karo, eske, egongo bazan leku bat, non ikerketa egin alko bazan, estazio bat balitz moduan, nisako egiten naz, bidaiatzen nagoela atetik,
eta ikerketa egiten dut, eta ikerketa amaitutarakoan noa hurrengoko estazioa. Eta berak eduki zegoen amets bat, munduan, leku desberdinetan, itsas estazioak kokatu beharko zirena. Gauza bera, McCrae zera Anton Dornen laguna. Anton Dornek zabaldu egin zuen itsas estazioa. Eta zabaldu egin zuen, Napolesen Estazione Zoológica Anton Dorn. Eta Nicolaus McCrae zabaldu zuen, bere laguntzaren bitartez, zabaldu egin zen, itsas estazio geologiko zaharrenetariko bat, Sebastopolikoa, Krimean. Zer da lortu egiten dozuena? Hau da, lortu egiten dozuena. Hau da, Estazione Zoológica Anton Dorn, Napolesen, eta beraien arrantzu gela. Hau da, Estazion Geologik de Roscoe, eta bere akuariuma Sareekaz. Ja, ez dozu zure Sareekaz bidaiatu behar laginketak egitera zelaida, itsas estazioan badauz euskura barri. Ez bakarrik hori, daukazunan egiteko tokia, porque badakizue, eske kostaldean askotan, eta bat hemen, euria egiten dugu, bai? Eta, lan egiteko toki bat, non euria ez deuen egiten. Tresneria lortzen da, ekosistematarako sarrera, hau da, esaten dutxue non lagindu aldozun zer, liburutegi bat, itsas bioaniztasunez bertoko jakintza. Estazione Zoologikan zeuden arrantzaleak. Eta arrantzale horiek lagundu egiten zitzuezan ikertzaileak euren ikerketan. Eta nor da hau? Hau da Darwin. Eta nire ikasle guztiak Darwin dagoenean gelak zuturik paretatik. Osea, pare zuturik. Darwin dago gelan. Pare zuturik. Pare zuturik. Darwin dagoenean gela, dara guztien burua. Gure mesia, ipinitzen gara zuturik, eta magutu ditzen gara, bera? Iesarri. Ea, Darwin. Darwin da biologo batentzako egiten dugun lanaren azalpen guztia. Evoluzioaren mikroskopiopean egiten dugun lana biologoak. Aleluia! Eta Darwinaren arabera, izaki guztiak sorteraz egiten dira aurretik egon diren izakietatik. Bai? Eta hau nola jakin izan zeuen Darwine, badakizue bueltan modiotxola munduari bi urtez bigelen. Eta Txilen tokatu egin lagin bat, deitu zeuena Astrobalanusa. Mister Astrobalanusa da portxobe bat. Ez dakit nola esaten duzuen zuek, lanperna bat, percebe bat, portxobi. Eta portxobe hau ezin izan zeuen identifikatu. Berak ez zeuen ikusten inongo sakinik animaliotan. Porque portxobeak, zirripedoak, normalean dira hermafroditoak. Dekien parte ene bat eta parte ara bat. Zirripedo gehienak. Beraz, etorri zan bueltan, eta erabaki zegoen bere bizitzan egitea lehenengo gauza, zirripedoen, hau da, lanpernen deskribapen bat. Eta modu zitzu esan, hainbat urte, horiek deskribatzen. Zer ditu zegoen? Mister Acrobalanus zan izaki bat trantzizioan. Hemen daukazuen animalia da ere bat. Eta ere honen gainean zeuden hainbat ar bizkarroi, parasito. Hau da, hermafrodito bat ari dena bere sexuak banatzen. Ari da, enea arra kanpora botatzen. Eta parte arra bilakatu egiten da parasito bat. Bai? Ez dakit ulertu egiten dozuen, baina hori da begiristan evoluzioa ikustea. Hermafroditismotik gonokorismoa pasatzea. Gonokorismoa da sexu banatuak izatea. Bai? Hermafroditismo pausu honetan
ikusi zegoen begibistan evoluzioa, izan zen bere eureka momentua. Eureka momentu hori itxosoan gertatu zen. Eta itsas estazio biologikoetan konturatu ziren, aleluia, joan behar dugu itsasora, evoluzioaren teoriaren aldeko frogak ikertzera. Eta honek emon diotzon indar handia itsas estazio biologikoei. Zelan lan egiten zen itsas estazio biologikoetan? Bueno, eskola nagusi bi egon ziren. Bata da Anton Dornena, Napolesen, eta bestea Lacastutiersena. Lacastutiers zan katedradun bat, Parisen, eta berak zabaldu egin zegoen Roscoffeko itsas estazioa, eta Mediterraneoan Banjulseko itsas estazioan. Zera lan egiten zen Napolesen. Napolesen eskaini egiten zen lan egiteko toki bat. Eta toki horiek alokatu egiten ziren. Alkilatu egiten ziren 6 hilabetez edo urtebetez, eta alokatu egiten zituen munduko unibertsitate desberdinak, gobernu desberdinak, eta alokairu horren ordainetan egiten zeudiena da ikertzaile bat bidali Napolesera ikerketa egitera. Bai? Bestetik, Lacastutiers zabaldu egin zuen bere itsas estazioa edozein Frantziako ikaslentzako. Zan, unibertsitateko zientzilari berriak formatzeko. Beraz, ez zegoen inongo alokairurik. Berak uste zegoen, hau metodo elitista bat zela, eta, beraz, beste modu batetan antolatu egin zeban. Bueno, beste gauza bat zegoen. Zeurketan zabaldu egin zen, Napoles eta Roscoff, 1872 urtean. Eta egon zan gauza bat, izan zena, Franco-Prusiar gerra. Frantzia, Prusiaren aurka. Lacastutiers zan, Frantziarra. Anton Dorn zan, Prusiarra. Prusiarren irabazi zuten eta konkistatu egin zuten Paris 1871 urtean. Beraz, Lacastutiers zeukan Kriston ez zegoen maite, Anton Dorn. Eta urtetan, berak, ez zegoen itxi inoko Frantziako zientzilaririk Napolesera jutea. Begiratu egiten baino zeko Freuden liburuan, zenbat zientzilari bizitatu egin zeudien Napoles, Alemaniatik, 1909 urte bitartean, 930 zientzilarik erabili egin zuten alokairu zerbitzu hau joateko lanera Napolesera. Zenbat italiakoak? 980 bat. Zenbat errusiakoak? 193. El gran estado científico español. España, Amazortzi, bidali egin zituen Napolesera. Zenbat bidali zituen Frantziak? 4. Zergatik, Lacastutiersek ez zeuelako bizten inongo zientzilari frantziarik Napolesera jutea. Ondorio zer gertatzen zen? Frantzian behar zenez ikerketa egin, behar ziren itsas estazio biologikoak ikerketa hori egiteko. Eta horregatik, Frantzian sorteraz egin ziren horren beste itsas estazio biologikoak. Gainera, zeintzuk gara unibertsitateko irakasleak, bai? Bueno, unibertsitatea da apurtxu bat como el Vaticano, bai? Eta bakoitza daukagu nuestro reino de taifas, bai? Eta borrokatu egin behar da por nuestro reino de taifas. Eta unibertsitate desberdinak gure zitzuesan biologia sortzen ari zenean, biologia adarkatu egin zen espezializate desberdinetan, eta espezialitate garrantzitsuna garaiantan zan fisiologia. Eta dano gure zeudien fisiologo ospetsu bat euren unibertsitatean. Beraz, fisiologo bat eskuratzeko, behar zeudien itsas estazio biologiko. Beste arrazoi bat, itsas estazio biologikoak ugaritzeko. Garaiatan, inventatu zen gauza izugarri bat asko izorratu egiten dauenan iderdian. Turismoa. Ez dakit zergatik, danok datoz ikustera Rocadragon. Bueno, 19. gizaldian
turismoa inventatu zen, Britania Handian trena inventatu zen, eta oso erreza zen Londonetik trena hartu eta kostaldera jutea. Eta jende guztia bidakatu egin zen, edo bihurtu egin zen, oskola eta alga biltzaile. Eta hemen daukazue garaiko komik batean, zelan ikusten dira emakumeak algak biltzen arrokatan. Karo, jende normala eta zumea, doa arroketara eta animali guzti hauekan edo, izaki guzti hauekaz, azten badin bada, horazten, jakin gure deu. Eta jakin gure badeu, azaldu egin behar dako. Eta azaltzeko, historia naturala, azaldu behar dake irakaslei. Eta horrela, itsas estazio biologiko askotan, sorterazi izan eskolako umeak eta eskolako irakasleak irakasteko eredu bat. Egin zegoen, euki zegoena arrakasta handia adibidez estatu batuetan. Emanta Zabalzazu, hori da unibertsitateak esaten deuena, eta con Emanta Zabalzazu hasta la muerte, bai? Eta itsas estazio biologikoak sortera ziren zabalik publiko orokorraren txako. Hau izan zen, Britania Handian egon zen lehenengo itsas estazio biologikoa, Eskozian. Izan zen barku bat zegoena lurreratuta, eta bertan egiten zen bien beraien ikerketa. Deitu egin zen Diak. Diak gero mugiko egin zen Edimburgotik sartaldeko kostaldera, eta hori nahi da Scottish Association of Marine Sciences. Eta hemen, ikusten duzuen nola agertu egin zen bertoko periodikoetan, Diak izuntentzu bizituz. Dago zabalik bizitarientzako sarrera penike bat. Sarrera ematen zen itsas estazio biologikotara, biztanleri normalak eta umeak ikusi edo ikasi egin zezaketen zientziaren inguruan. Itsas estazio biologiko asko zabaldu egin zituen akuariumak. Lehenengo akuariumak zabaldu egin ziren itsas estazio biologiko lotuta. Monakoko akuariuma, esan Monakoko akuariuma, esan Monakoko itsas estazio biologikoa. Beste gauza bat, Luis Agassiz esaten zuen, ikasi behar da natura eta liburuak. Bere esan zen, eskolako irakasleak irakastearen arduraduna estatu batuetan. Eta hemen daukazuen Thomas Huxley. Eta Thomas Huxley izan zen el bulldog de Darwin. Gehien borrokatu egin zegoena Darwinen teoriaren izenean. Eta berak esaten zuen edo, beste gauza bat. Nor dauka doktoradutza bat? Eta doktoradutza bat, nola esaten da zein da akronimoa doktoradutzarena? PhD. Bai? PhD. Badakizu zer dan PhD? Doktoren, ni naz biologoa. Eta naz doktoren filosofia de biologia. Bai? Lehen, biologia zan zerbait teorikoa. Bai? Eta horregatik gara PhD. Baina Thomas Huxley esaten du bai, teoriatik pasatu behar dugu esperimentaziora. Eta esperimentazioan egiten da laborategian. Eta non dauz izaki biologikoak? Kostaldean. Beraz, laborategia ipini behar dugu non? Kostaldean. Eta momentu hortan, sortura ziziran, gaur egun ezagutzen ditugu doktoradutzak. Ikarleak ikertu behar da behar, esperimentazioaren bitartez. Gaur egun ezagutzen ditugu PhD, doktoradutza esperimentalak, sorterazin izan ziren itsas estazio biologikoetan. Eta itsas estazio biologikoan sorterazin egin ziren teknika eta teknologia pilo bat gaur egun danok baliatu egiten dituzuena. Adibidez, histologia. Joaten zarienien ospitalera. Eta egiten damenean histologia bat, badakizuen, mikroskopian begiratzeko, guzti hori non garatu egin zen? Guzti hori garatu egin zen Napolesen. Zehan dondon, Zeissen oso lagun ona. Eta Zeiss mikroskopioak dira oso onak. Jung garatu egin zuen mikrotomoak. Hau da, lagin bat begiratzeko mikroskopian ebai egin behar da mikrotomo batetan. Bai? Lontza finetan. Eta lehenengo mikrotomoak probatu egin ziren non? Napolesen. Merck zan han
guztiak garatu egin ziren Napolesen. Eta lehen jardun kromatikoak garatu egin zituen Prusiar batek, Abek, eta noren laguna zen Anton Dornena. Gaur egun ezagutzen duzuen mikroskopia egiten dena ospitale guztietan, mundu guztiko ospitaletan, garatu egin zen itsas estazio biologiko batean, Napolesen. Eta adibidez, Woods Hole, Massachusettsen, beste itsas estazio biologiko batean, gaur egungo mikroskopia analitiko eta biomikroskopia guztia, erabili egiten dena ere ospitaletan, garatu egin zen itsas estazio biologiko batean. Hor, adibidez, espedizio zientifikoak ozeanotan. Kasu hau, da lehenengo kasua, zinetan, bi nazio desberdinek, hasi ziren lanean batera, ikerketa bat egiteko. Hau zan Challenger espedizioa, eta hau da Lagazel. Hau zan Britania handiko espedizio bat, eta hau zan Kiel, Alemaniako espedizio bat. Eman Sotxien buelta munduari, eta bueltatu egin zirenean Montevideotik erabaki zeudien. Zu joango zaren paradetik eta zu hegoaldetik. Eta gero ikusiko dugu bi ondatuak. Hau izan zen, 19. gizaldian, eta 19. gizaldian bi lurralde, Britania handia eta Alemania hasten dira elkarkidetzan lan egiten. Non? Itxosoan. Behatokiak, ekosistemen behatokiak, ekologiaren inbentzioa, inventatu egin itxasoan. Ez dago munduan beste inon datu historikoen bilduma horren handia itxosoan bezala. Eta gaur egun jarraitu egiten dugu itxasoaren bioaniztasuna aztertzen. Gehiago, garaiatan lagin biologikoak ereraz egiten jako esan unibertsitatei, museoi, akuarioi eta eskolei. Irudi hauek dira lagin biologikoak prestatuta 19. gizaldian. Ebaki histologikoak prestatuta 19. gizaldian. 1800 y pico. Eta incluso catálogo bat del año 1800 y pico, lagin biologikoak egiten zirenak eskuragarri unibertsitate, eskola, museo eta akuarioentzako. Eta ulerri zuen honen garrantzia. Espainiar estatuan zein da beti aipatu egiten dugun ikertzailea. Santiago Ramón y Cajal. Eskuratu zeuena, bere Nobel saria, mila beratzen da zortzigarren urtegarrenean. Ondo, 1917 urtegarrenean, editatu egin zeuen monografia bat, non azaldu egin zeuen zefalopodoen amorrotzen, esaten duzue amorrotza? Olagarro, amorrotza. Amorrotza eta tximinoien nerviosistema zentralaren monografia bat idatzi zeban. Eta bertan, eskerrak egoten jotzoz, Santander eta Mallorcako itsas estazioi. Porque hauek izan ziren lagin horiek berari mono jotzi esanak. Hemen daukazuen ere erue batetak. Da Fridtjof Nansen, erue de Noruega. Bera da Norvegiako lurraldeko aitetariko bat, bera konbentzitu egin zuen erregea bihurtziko Noruegako erregea, oraindik Suedia zenean. Bera, itsas biologoa zan, berak zabaldu egin zegoen Drobakeko itsas estazio biologikoa eta Bergeneko itsas estazio biologikoa. Egon zan ikerketan Napolesen eta bere tesia egin zegoen nerviosistema zentralaren gainean. Eta lan egin zegoen Lamproiegaz, Lapakaz, eta deskribatu egin zegoen nerviosistema zentralan dauzen neuronak. Norvegian pentsatzen dabe Fridtjof Nansen izan behar zela 1908 urteko Nobel sariduna. Eta ez Santiago Ramón y Cajal. Berak proposatu egin zegoelako teoria neuronala itsas animali hauetan oinarrituta. Alan bere, gero, berak
eskuratu egin zegoen Nobel saria, 1922 urtegarrenean, baina hori izan zen bakearen Nobel saria. Ukrainian gozete handi bat sorterazia zen, eta berak sorterazi zuen pasaporte bat baimendu egiten zegoena Ukrainiarrak bidaiatzea Europan zehar, eta gaur egun gogoratzeko gauza bat da. Ondo, ondarrun hitz egiten badot itsas baliabidetaz, zertaz, recursos marinos. Ondarrun zer dira recursos marinos? Arrainik ez? Ba, ez? Ondo? San, vale. Hau da, en el bacalao creemos, en Dios no, in God we trust. Bai? Bueno, garai hartan, kontuatzen hasi ziren, arrainak desagertzen ari zirela. Eta orduan sortzea hasi zen 1902 urtean, ICES da nazioarteko erakunde bat, non egin behar da ikerketa itsasoan dauzen animaliena, honek eskatu egiten dugu elkarkidetza lurraldeen artean, eta ikerketa hori egiteko behar dugu itsas estazio biologikoak. Gainera, Huxley izan zen Britania Handiko itsasoaren ikerketaren arduraduna. Beraz, arrantxoaren ikerketa hasten da, estokak arriskuan dauzerako, eta horrela, hasten dira, nazio desberdinak konturatzen, ikerketan gastatu egiten den dirua, ez dela gastu bat, da inbertsio bat. Porque ikerketan inbertitzea, gero onura dakartza. Gaur egun zelan egiten da ikerketa, nik eskatu egiten dutzen nire dirua, estatuari, Eusko Jaurlaritzari eta Europari, instituzioi, baina eurek horretarako eskuragarri egiten dabe dirua. Guzti hori, sortraz izan garai honetan, porque denago lork egiten zegoen ikerketa, dirua zeukana eta zeuena lan egin beharrik. Garai honetan, azten da gaur ezagutu egiten dugun Europan zientzia egiteko modua. Eskatu egiten da dirua, eta diru hori gobernuek egiten dute daudie. Eskuragarri gu ikerketa egin deigu. Gizua garrantzitsua dela, ez? Porque itsas baliabide biologiko hauek ez dauzenean, gerrak sorterazi daitezke, eta makailoa dela eta gerra bat egon zan, 3 gerra egon ziren Islandia eta Britania Handien artean. Bueno, arrantxuaren ikerketanaz, itsas estazio biologikoak eskuratu zeudien diru nahikotxo lan egiteko, baina baita arriskuak sorteraz egin ziren, eta kontatuko dituen arriskuak. Hau da, Rusian, itsaso zurian sorteraz egin zan leheneko itsas estazio biologikoa. Ezak egin ziren monastegi batetan, baina monastegikoa USA bat, esaten zegoen zientzilariak ez zeudiela jangoikoan sinisten, eta guan botazutzu esan dara kamuna. Eta egan ziren Alessandroskera, Murmanskera. Eta Murmanskera, 1923 urtegarrenean, gauza bat gertatu gintzan. Stalin zegoen boterean, eta egin zegoen kanale bat, Baltikotik, itsaso zurira. Eta orduan, pentsatu egin zuen Stalinek, behar zegoela leku bat, non bere submarinoak sartu zitezkeen. Eta non zein zan lekurik eta honena? Alessandrosk. Zer gertatu gintzan? Argitaratu gintzan prentxan, hemen zientzia egiten zeudienak, egiten zeudien arrantxu ikerketa, baina oso ekologikoa. Ez zeudien daturik egoten bertoko arrantzaleak gehiago arrantzatzeko. Eta orduan, erabaki zeudien, hemen lan egiten zeudien zientzialari guztiak, zirela listorrak. Zeudien, hau da listorren abi bat. Epaitu egin zitzu esan danak, eta danak bota zituzten gulag batetara. Beraien artean, German Alessandrovich Klube bota zeudien gulag batetara 3 urtez. Konparazioa egin deizuen, hau da nire jefea, Jonan Mari Gomez, bai? Eta nire aukera da, bera, botatzea gulag batetara nire urtsiko. Bai? Ondo, baina askotan, itsas estazio biologikoak egon dira botereari lotuak. Eta bedako zue Koste, Victor Koste, zena Napoleon III laguna
bera, zan Maria Eugenia de Montijoren medikua. Eta zan, espezialista ostratan. Beraz, Napoleonek sorterazi egin zeuen, gaur egun dagoen itsas estazio biologikorik eta zaharrena, Konkarnorena akuikultura hasteko. Hasiera batean, akuikulturaren hasiera gertatu egin zan itsas estazio biologikoan. Bai ostrena eta baita arrain batzuena. Ze izan ideia? Arrainak hastea, estokak berbetetzeko. Hau da, honelako itsas estazio biologiko bat. Dago Normandian, San Maloren aldamenean, Tatiu. Hau da, Tatiuko uartea, eta hau da, Seinbast. Marea goran, hemen ikusten duzu, eustren kultiboak. Eta hemen, zegoen, lazareto bat. Zer da lazareto bat? Hospitale bat, non koleraren gaixoak gorde egiten zidan, ez inor kontagiatzeko. Eta non zegoen? Uarte batetan. Eta baliatu egin zegoen, uarte hortan zegoen eraikina, gero egiteko itsas estazio biologiko bat. Eta itsas estazio biologiko hortan, ezarri egin zegoen hainbat metodo arrain zapalen kultiborako. Errebolioa. Bai? Ondo, genetika. Genetikaren aita da, hau, ez da? Baina honek egin zegoen bere lana Brennon, Txekoaren Republikan, eta inork ez zegoen lan hori ezagutzen. 1900 urtean, berdeskubritu egin zan bere lana, eta genetikaren lehenengo pausuak non egoten dira itsas estazio biologikoetan. Genetika molekularren aita da Thomas Hunt Morgan. Berak egin zegoen lana ospineuriagaz. Eta biologiako ikasle batek daki ospineuria da animal de laboratorio tipiko. Baina Thomas Hunt Morgan lan egin zegoen 50 espezie desberdinekaz. Eta 59 izan ziren itsasoko itsas estazioak. Eta biologia esperimentalaren aita Theodor Boveri lan egin zegoen itsastrikuegaz. Gaur ezagutzen dugun kromosomen egituraren gauza asko berak garatu egin zituezan. Itsastrikuan. Eta lan egiten Napolesen. Bere alabarik eta txikerrena ikasi zuen oinez estazione txoloika Napoli. Eta mendiko zuez, batzuk, ez guztiak, Nobel saridunak, euren Nobel saria eskuratu dediena itsasoko animaliekin lan egiten. Hau da tximinoia. Eta tximinoian deko zue aksoi erraldoia. Bai? Zue badakizue zelan egiten duzuen hau. Bai? Ailegatzen da mezu bat zuen aksoien bitartez eta sinapsien bitartez konektatuta dago muskulura. Eta hau egin aldo zuen. Hau non ikertu egin zan? Ikertu egin zan aksoi erraldoia. Hone dauka akson erraldoi bat konektatuta zifuiera eta orduan egiten dut ura bota. Bai? Hain da handia, sartu egin aldirena elektrodoak. Eta elektrodoien bitartez, neutralizin ziren ekintza potentzialak. Nik honi azaldu egin dutxedaz ekintza potentzialak klasean, hemen egindako ikerketan. Eta hauen dira, bi hauen Nobel saria eta honen Nobel saria. Hemen daukazuen zintxilari hau, Hunt, honek ikertu egin zituen ziklinak. Non? Itsastrikuan eta musian, almeja erraldoian. Gaur egungo minbiziaren ikerketa guztia hasi zan itxosoan. Eta konbentzitu gure batzuek itsas estazioak maite egiteak direna. Eta maitasun hori da pornografikoa. Ez dakit ulertu egiten duzuen abestia, baina da pornografikoa. Eta egin duzue adibide batzuk. Hau da Eduard Saton. Eduard Saton da aurkitu egin zuena gizakerizinua banatu egiten direnak eukarioto eta prokariotuetan. Eta berak lan egin zeuen izaki protistetan eta izan zen Bayuseko zuzendaria. Berak, Bayusen egon zenean, erakarri zituen bertalan egitera André Wolf
Simonot, 2 Nobel saridu, eta lan egiten zeuden protistekaz. Eta egin ziren lagun oso handia Boris Efrusirenak, Errusiara jatorriz, Ukrainiara jatorriz, bertan topatu zeuden lagun handi bat, Luis Rakin, Bielorusiar bat, Errusiar bat, Ukrainiar bat, etorri zan bigarren gerrate mundiala, eta irura juntziran estatu batuetara. Beraiek lan egin zeuden batera Roskoveko itsas estazioan. Bigarren gerrate mundialan, Frantzia guztiz desagertu egin zan batik, eta ikerketa guztiz desagertu egin zan. Eta orduan bukatu egin, amaitu egin zenean bigarren gerrate mundialan, behar zan dirua sartu. Boris Efrusi konbentzitu egin zeuen Rockefeller Institutua dirua jartzeko Frantziako zientzia berpizteko. Eta diru hori berpiztu egin zeuen Frantziako zientzia CNRS, sorteraz izan zan, beratziren, eta 95. urte garenean. Eta diruaren parte bat nora eman zan, Roskofera eta Banjulsera. Estatuatuatik etorre egin zan dirua, etorre zan itsas estazioetara. ¿Por qué? Porque son sexis. Eta itsas estazioetan ere, egon da aukera, emakumeek lan egiteko. Eta emakumeak oso garrantzitsuak izan dira zientzialari moduan. Zientziaren zabalkundean eta zientzia kudeatzaile gisa. Hau da 2017 urte garraneko estatistikak, eta inon zientzian ez dago horrenbesteko emakumerik itsas zientzietan moduan. Hemen duzue Sofia Pereiras-Lartxeba. Sofia Pereiras-Lartxeba izan zen Sebastopoleko itsas estazioko zuzendaria 1881 eta 86 urtean. Siglo XIX emakume bat itsas estazio biologiko baten zuzendaria. Eta gaur egun Catherine Bovell da Roskoveko itsas estazioko zuzendaria. Historia bat emakumena. Emakumeak zientzian eta biologian lehenengo hasi ziren botanikan eta itsasoan hasi ziren algen ikerketan. Zergaitik? Algen ikerketa zan emakumeen gauza. Zergaitik? Ez zirelako animaliak. Eta ez baldin baziren animaliak ez ziren ikusten txortan egiten. Eta beraz, emakumeentzako egokia zen algen ikerketan. Eta 50 urtetan algen ikerketa izan zen emakumeen gauza. Eta berak bazuen Mary Park. Eta bera bai dala Wonder Woman. Berak lan egin zuen deneko Maneko uharteko itsas estazioan, eta bertan aurkitu egin zeuen gaur egun oso garrantzitsua den alta bat, isokrisis galbana, baina etorri zen bigarren gerrate mundiala. Eta bigarren gerrate mundiala etorri zenean, komertzioa Asiagaz murriztu egin zen. Eta Asiatik zer etorri egiten zen oso garrantzitsua dena bakteriologian. Agarra. Beraz, zientzian aritu egin ziren emakume guztiak, gerrate mundialan aritu izan ziren Britania handiko kostalde guztia arakatzen ikusten non eskuratu ziteken agarra gerratean beharrezkoa zen ikerketa bakteriologikoa baimentzeko. Zientzia es poder, ez da? Knowledge is power. Knowledge is power. Conocimiento es poder. Seize him. Cut his throat. Oh, wait. I've changed my mind. Let him go. Step back 3 paces. Turn around. Close your eyes. Power is power. El poder es poder. Es. Conocimiento es poder. Nor da pertsona garrantzitsu bat. Nor da boterea daukana. El Papa tiene poder. Eta el Papa eta erregeak ze koloreagaz jantzi egiten dira. Con el color púrpura. Bai? Eta el color púrpura nondi dator? El color púrpura dator eneko moluskuetatik. Erromatarrek eta feniziarrek
itxasotik datorren biologia oso boteretsua da. Adibidez, que mejor que una buena cervecita, ¿vale? Eta cerveza izateko kolore argitsuarena erabila da karagenano, eta karagenano notik dator alga gorrietatik, eta horrek barnatu egiten du, que tu cerveza sea rubia, bai? Eta nori guztetan dako bere izoskia, izotz kristalak eukitea, gure dugu, izatea kremotxua, ez? Bueno, krematxua izateko karagenano erabili egiten da. Baina gaur egun, adibidez Unileverrek erabili egiten du arrain honen proteina bat, deitzen da antikongelazion, eta proteina hori erabili egiten da izotz kristalak sorterazi ez daitezen izozkian. Hau da, arrain apur bat zuen izozkian. Hau da, itxasotik datorren bioteknologia. Hau da, beste adibide bat. Nortxo jaten zu esalgak? Zuen jaten duzu esalgak? Bai? Bueno, etorri bakizora eta erakutsiko zuela zeleku batzuk non dagoen alga gozoak. Japoniarrek jaten zu esalgak. Bai? Bueno, Japoniarrek metabolizatu egiten dabez alga hauek, alga harrak. Dekie alginatua, eta gu ezin dugu metabolizatu. Baina Japoniarrek bai, zergatik? Bakterio batzuk pasatu egin dotxiez, beharrezkoak diren entzimak alginatua metabolizatzeko alga harren gainean bizi diren algei. Japoniarrek algak janez, hemengo bakterioak pasatu egin dotxiez euren tripetako bakterioi entzima horiek. Eta beraz, Japoniarrek gai dira alginatua metabolizatzeko. Zuen, behar egiten badozuez alga marroiak oso hona da kaka egiteko, baina ez duzue metabolizatzen. Baina Japoniarrek bai, bueno, gaur egun, ari dira entzima horiek isolatzen, lortzeko nutrazeutikoak, probiotikoak alga marroietan. Norgune da bizi betirako? Who wants to live forever? Beira, Aristotelen garaian, hemengo marmoka bizirik zegoen. Marmoka hau ileskorra da. Da, animali bat itxosokoan ileskorra dena. Arktika islandika, batu zan, laren urte zituna. Juan Sebastian Cano buelta eman zionean mundua bizirik zegoen. Macbeth egin zenean publikatu, bazegoen marrazo hau bizirik. Edo publikatu egin zenean L'origen de las especies, bazegoen bizirik bale hau. Beraz, itxasoan badauz izakiak ikertzeko ileskortasuna. Baina zelan bizi nahi duzue? Ondo, ez? Ondo. Gazte, ez? Bueno, badauz animaliak gai direnak bersortzeko. Hemengo itxasmokordoa, itxasmokordoa entzun zuen? Itxaspepinoa, bai? Itxaspepinoa, dagoenean estras moduan, bota egin aldeu bere tripa guztia, eta gero astebete batetan berreskuratu egiten dugu. Beste adibide bat. Hau da, asko maiten dudan bitxo bat. Hemen daukazuen zizare hau, da oso zizare txikia, fotosintesi egiten dugu, simbiosian alga bategaz, deitzen da zintzak Kitifera roscofensis, adibidez bakizon asko dago, aritzetik ibiltzen zarenean eta dagoenean zeo zer berde, hori da zintzak Kitifera roscofensis. Alga honek dauka buru bat. Eta burua, ebai egiten bada zuen, klak, 20 egunetan berreskuratu egiten dugu burua. Bai? Nervio sistemaren berzurkontsuerako kristol modeloa, itxosoan. Amaituko dute zirudiako hauekaz, gehiago daukat, pero lusatu eginaz. Historia bat kontatuko dutxuet. Karo, zer kontatu dutxuet? Itxasoa zer da? Itxasoa da sexy. Bai? Bueno, pentsatu, zu izariak politikoak, de alto standing, no de los que roban, ¿vale? De los buenos. Eta esaten duzue, a ver, Europan, non egiten da zientzia ona, baina egingo dugu zientzia honeagoa, zientzia hori egin alba da, infrastruktura jakin batzuen inguruan. Bai? Eta non Europa, ez dago egiten oso zientzia ona, estatu batuetan egiten da gehiago edo Japonian gehiago,
Eta orduan ikerketa hori hobeago egiteko, Europako zientzilariak behartzu ez infrastruktura jakin batzu. Bai? Ondo, erabaki politiko bat egin zen eta sorteraz izan zen una hoja de ruta de infraestructuras de investigación europeas. Bai? Eta politikoak esan duzuen guri, gukara hemen gauzen hauek, beti txorien bezala, beti diru eski. Bai? Zientzia egiteko. Eta politikoak esan duzuen, venga, tú puedes hacerlo. Bai? Eta etorri salud logoa eta venga, a hacerlo, bai? Bueno, pentsatu egin zeudien, Europan, itxasoaren inguruan, dirua sorterazteko, zen egin behar da garatu. Egin behar da bioteknologia garatu. Itxosoko bioteknologia. Eta, baita, itxosoko akukultura. Eta ni pentsatu egiten dut beti, ni beti pentsatu egiten dut euskaldun modua. Karo, eta sorteraz egiten badugu, Europako bioteknologia hori nola sorterazten da. Sorterazi beharko litzateke mosaiko baten moduan, ez? Porque itxasuan dago, Europako erregio periferikoetan. Eta erregio periferiko horietan sorterazi beharko da Europako bioteknologia horina. Euskariko bioteknologia horina, Bretainiako bioteknologia horina, Galiziako bioteknologia horina, horrek sorteraziko du Europako bioteknologia horina, bai? Ongi, pues, bidezin errontan, sorterazi gintzan, ikerketa azpiritu bat, deitzeta European Marine Biological Resource Center, Centro de Recursos Biológicos Marinos Europeos. Eta, bertan, parte hartzen dute lurralde desberdinak. Lurraldeen artean, parte hartzen dute, bueno, Espainia, bai? Eta Espainiaren ordezkariak, gara, hasiera batean, itsasestazio biologikoa plentzian, eta Bigoko itsasestazioa. Eta igaz, fitxatu egin genuen, Universidad de Las Palmas de Gran Canariako Banco Español de Algas. Eta ordezkatu egiten dugu Espainia, azpiegitura hortan, 2018 urtetik. Gure oso jakin historia nola esan zen. Eta honegaz bukat amaitzu duten. Ni ez naz Ibon, ni naz Bon. Ibon. 2018 urtegarrenean azaldu egiten da, la hoja de ruta, behar izan hori, sorterazi behar da, una infraestructura de investigación en biología marina. Eta zeintzu lurralde, erabakitzen dute garrantzitsua dela, hemen duzuen lurralde hauek. Eta lortzen dabe proiektu bat, martxan jartzeko. Proiektua amaitzu egiten da, eta Alemania, Holanda eta Suedia atxenantza bulkatu egiten dira, eta 2014 urtean, gu jai egiten gara 2012 urtean, eta fitxatu egiten gaituen. Fitxatu egiten gaituen montatzeko itsasestazio biologikoen infrastruktura hau. Bai? Era, hasten gara lanean, sorterazi egiten dugu estatuto batzuk, lan egiteko modu bat, sorterazi lortu egiten dugu dirua lan egiteko, eta orduan, bidal egiten dugu gure estatutuak Europara onartu daitezen. Eta onartu behar direnean, orduan, lurralde sinatu behar dabe. Ni ezin dut parte hartu hontan, como Universidad del País Vasco. Parte hartu behar dut, como el Reino de España. Ondo, horretarako behar dut firma del Consejo de Ministros de Rajoy en aquellos tiempos. Eta, hau, lortu behar dut, abenduak, 31 baino lehen, 2017 urtean. Sinatu egiten dugu Israelek, sinatu egiten dugu Italiak, sinatu egiten dugu Frantziak, Britainia eta Portugalek, eta Espainiak ez dugu sinatzen. Eta de repente sinatu egiten dugu Belgikak, eta sinatu egiten dugu Norvegiak, eta sinatu egiten dugu Israelek. Nik zer egiten dut? Lortzen dut dirua, Eusko Jaurlaritzako eta Foru Aldundikoa. Galizia lortu egiten dute de la Asunta de Galicia. Doa guztia al Ministerio de Economía, Industria y Competitividad. Eta esaten da behar, zuek ordaindu egiten dozue, yo como ministerio no pago nada, de puta madre, firmo. Vale, baina doa al Ministerio de Presidencia, a Soraya Sánchez Santa María, eta Soraya Sánchez Santa María pasatu behar du Consejo de Ministros. Sinatu egiten dut, eta daukat zer eskutitz bat de Soraya Sánchez Santa María. Eta gero zer pasatu behar da? Ante el Policía de Hacienda, Montoro, erabaki egiten deu, berak, erabaki behar deu, Eusko Jaurlaritzak ipintzea guk behar dugun dirua, ez deuelak igoko Euskal Herriko deula, bai? Erabaki egiten deu, ez da arazo bat, eta Rajoy sinatu egiten deu, a
jarraitu aldugula infrastruktura honetan. Eta egun horretatik, gara miembro fundador de una infraestructura de investigación europea, al mismo nivel que el CERN. Ez dut denborarik hau kontatzeko. Gauza bat, itsas estazio biologikoan argia ikusi egin dugu. Eta Pletxako estazioan argia ikusi dugu. Hemen daukazue vibrio bat, como vibrio kolera, argia sorteraz egiten duguela. Eta hau garrantzitsua da. Hemen daukazue zientzialari bat, Nagasakikoa. Eta Nagasaki berak ikusi zegoen bomba nuklearra nola jauzi izan. Ikusi zegoen bomba nuklearraren argia. Gero, bera estatu batuetan, Friday Harboreko itsas estazioan egin zegoen proteina fluorescente berdea. Bera beti argiaren inguruan ikerketa egiten. Gaur egun egiten transgeniko guztiak sartu egiten dabe itsasotik datorren proteina hau argia ikusteko. Espero dut, argia apurtxu bet irakutsi egin dotzuerana. Hauek dira vibrionales, vibrio familiako izakiak itsasoan aurkitu egin direna. Ikusten duzuenez, ikerketa asko egin behar da ondino ere, eta horrek eskatuko den bidua. Eta gogoratu, ikusi, ekasi, eta gora guztua. Txik, eta oso osatu. Abrazat eixer, eta interesio, eta hor bakizue, zendo bat ondan, galdera. Eta parkatu asko duzak, azten hazen engarretan, pues... Ez duen da? Ezkerrik asko egon, nik rekonozi berdat, nik itxase estazio bat, xela zer zan da, bale? Eta ego argi geratu azten, uste dut, bueno, mintzazo ezik hazen. Dakate dozen erdi galdera, baina igual bat... Horren beste igual zer eraz. Ja, bizaren horrek ez da, galderide, zuk lehen hasieran mapa bat jarri duzu, tondalak itxi, beste antzeako bat jarri duzu, eta horretaz du, eta da, bioaniztasuna erakusten daren mapa bat jarri duzu, munduko mapa de kalor bat modu, eta ikusten zen Europako zen horretan, bioanistasun densidea altu dala. Claro, hori, zuk zauko esan duzu, dala, ikerketa egin dalako ere horretan. Orduan, baina zuk benetan ez dakizu. Nola banatzen dan bioanistasunen mundu duzit, porque estás sesgata por las muestras que recojas. Nire galdera, benetan, intuizioik zer esaten dago. Bioanistasunen, hori ikustu hori, bioanistasunen benetan... Hau ez da bioanistasunaren mapa bat, baizik eta espezie jakin batzuen aurkikuntzaren mapa. Horrek esan gure, hemen aurkitu izan da, eta aurkitu izan da hainbatetan. Horrek ez dut esan gure, hemen gehiago daude. Egingo bagendun bioanistasunaren banaketaren mapa bat, ikusiko gendun, gehien bat tropikoetan banatuta dagoela. Itxosoan badago inbertsio bat, eta badago bioanistasun handia Artikoan eta Antartikoan, baina orokorrean bioanistasun gehiago dago tropikoetan eta gune subtropikaletan. Ez dakit dakizuen zer da Nagoya protokoloa. Nor egiten da ikerketa? Zer lurraldetan egiten da ikerketa? Zein da top of the charts ikerketa egiten? USA. Gero? Japonia. Gero? Europa. Europa más que UK. Gu gara. Hori da... Danak egiten gozera, iparraldea kontxidatu egiten da. Egoaldean deko zoazta. Eta izaki bizidunak non dira aberatsak. Zeintzu lurralde dira aberatsak bioanistasunean? Non dago bizitza asko? Tropikoetan, adibidez, Brasil, Costa Rica, hori kontxidatu egiten dugu en terminos socioekonomikos lurraldeko hegoaldea. Bioanistasuneko konbentzioak egin zitzu ezenean bere bilerak, jabaki zeudien bioanistasuna babestu behar dela. Eta orduan, esaten dira lurralde txiroak, bai, cabrones, baina zuek betontzen zalie, hartzen duzuen nire
Eta hortik produktuak atera egiten duzu ez, eta lortu egiten duzu ez mozkinak. Bai? Erabaki izan gauza bat zala protokolo de Napoleon. Hau da, edozein lurralde hartu egiten dugunean izaki bat beste lurralde batena, izaki hori da lurralde horrena. Eta beraz, edozein onura lortu egiten dena, gero bueltatu egin behar da lurralde horretara. Bai? Horrek esan gure deu, nik lagitu egiten baten dago Brasilen, nik Brasileko gobernuari eskatu behar dutxet baimena, bertan ikerketa egiteko. Bai? Eta oztopo handiak sortera zikin ditu. Bai? Hemen hartu egiten badin badot ostra bat, baliabide biologikoa del Reino de España. Bai? Eskatu behar dut baimena Espainiako gobernuari. Gero baimena, segun eta non hartu egiten duten, torreko da diputaziotik edo Eusko Jaurlaritzatik. Bai? Baina horrela da. Bai? Eta hori izango da etorkizunean oztopo bat aniztasun handiko lurralde horietan ikerketa egiteko. Galdera esan? Daka, bai, justo gainera, amentxe mapan. Hori biaten zinoi dituzten, eta ordan erraxa vertika nahiko artifiziala moten da. Hor zer da? Eta zer da artifiziala den zeu zen? Ba oso zuzena ikusten, osea, beste, hor da zen beste punto Eta hori guztik kostatik jarri izan da, gaztai arezifedeko, arezifio, Eta zituz zabalean izan ditzen duzu ikerketa, transekto baten eginez, barkueten. Hemen zen barku baten, hemen ikerketa asko, da transektoak espedizio desberdinetan. Baina adibidez, hemen datu asko faltera, baina hau ikusiko gabe du hobeto, ikusiko zian transekto asko dauzela. Adibidez, continuous plankton recorder, plantona hartu egiten dabe 2021 urtean, dekiez plantona hartzeko sareak ferrietan. Eta ferriak egiten dabe. Eta dekiez transekto batzuk oso ikertuak. Bai? Hemen oso argi dago, porque da espedizio bakar baten emaitza. Bai? Hori gorrexiz da zer da, gexen batzen da leku. Bai. Gorse gehiago, behiegi segitzea. Hori uste da, marren urte eta baltigu, txigure bera. ¿Qué pasa en la Mar del Norte? Vamos a la Mar del Norte. Mar del Norte, 50 metros de profundidad media, oso erreza biarritzeko, bertan, dekozu Britania Handia, Eskozia, Dinamarca, Bélgica, eta hori oso ikertu dago. Ni arrantzuan. Hori goldi gorrexi, goldi izan bezala. Hori goldi. Oseatz eta kexa horrelako batzen da kexa. Ez gehiago behitxu dago. Gehiago behitxu dago. Osa, jente gehiago eta behitxu den. Eta horren ezagutu ditzen dugu beto. Hemen, ez da gure esan, hemen ez da gurik ezebez. Baina eske bertan, inok ez dugu behitxu. Ezkeria egina arantzan hori gaino hor oestetik, ez da Eskozian oesteko partidu. Bai? Izango Islandian eduko partidu. Bai? Da hor dirik etxen gitxien hortxe ikusiren edo bizitzen. Arrainik. Arrainik. Arrainik tartin baina ez. Da, ziren bago abene guzti da, hori seketatu nabe, korrentak ekatu nabe hori, nabe hori xerazan. Bueno, hemen bakarrik adierazita dago virus, bakterioak eta algak. Eta hemen dauzen algak izango dira algak unizelularrak. Hori dira oso gatzak aurkitzen, pauzu ez. Osea, zuk egon zareko itxosotan, egon gozien, baina ez duzu inoz ikusi, porque zara inoz mikroskopio batera zuen. Bueno, guko arantzan etxe edu, ubarroian bixin, haber sondiai ubarroi esatzen da. Ubarroie? Ubarroi da... Bero eser da, untxitiko produktu debera agarra, oza, oaldi gorrixe. Alda? Alda gorrixe erakutsi dutxuena, gehiena da gerrilun. Eta gerrilun behar deu, egon... lurren ainguratute. Eta bizi da gehien bat, 30 metrota, 35 metrota, behar duako esintezien. Aldixe dan darun, alga baina ere arribazo bezaren almona. Bai, hemen. Ari gaten dena, ari txara
hori da, ekaitza handi baten ostien, askatu itzen dana, eta aritzara haieketan da. Baina hori, dago, kilometro ez dakit zelan esaten, 1000 batetan gara, itxoso azpitzen. Beste bat, Hakerren irudi bat erakutsi zuen, Heker. Ez. Osaientiz batzukin, da eguazten dena globo zabalatu eta txiki batzukin. Zetako horiak kalapizitako edo... Hauek gehienak egiten bilen lan ornogabekaz, istirak eta horako gauzetan. Adibidez, non dago? Ha pasado? Mira. Adibidez, honek amorrotxakaz, olagarroakaz, lan, honek arrakaz, gusanoakaz, arrakaz, egiten zuen lan. Honek egiten zuen izakin izurgarrekaz, rotiferoak eta ez dakit, apurtxo eratxak, azaltzeko. Ia bat azkar galderik, Mikel? Bueno, nik galde baina kuriosia. Kontakazuen hau sari itxas estazioen hori ja pentsan doina proiektu batetik ja gauza estable bakara. Baina infrastruktura bat. Hori da. Osea, sarea da zehozer jauzi etxen dana, osea, 3 urte eta gero deuseztu egiten da, infrastruktura bada zehozer egonkorra. Hori ja listoak azuen, egokitxute baina orduan, nire jakinaxe edo zan. Zeuen arteko biharra, zelan, espezializatatzen zazen zentru, edo ikerketa erronka barriñatak azue, edo partekatzen zue, biskat, edo zeintzukin linea nausixenak izan. MBRC hortan, biharretzen dugu apurtzu behar Anton Dornen espiritu horren gainean, bai? Anton Dornek, gogoratu egiten bauzue, alokatu egiten zeuen lan egiteko toki bat. Deitzen zen, mai bat alokatu egiten zeuen. Eta mai hortan, zegoen mikroskopio bat, eta lan egiteko behar zana, bai? Gurean, eskaini egiten dugu zientxilariak etorri alizatea gurera ikerketa egitea. Eta gu badakigu, itsasestazio biologiko, pentsako itsasestazioak zenbat kostatzen du. Egunean, argiak piztuta ukitea zenbat kostatzen da. Eta badakigu zientxilari batek atetik sartzea zenbat kostatzen da. Eta gu Europatik eskuratu aldugu laguntzinoa zientxilariok gurera etortzeko. Eta egiten dugu deialdi desberdinen. Egiten dugu anuntzioa, nor gurera etorri. Eta gu ebaluatu egiten dugu euren ikerketa proiektua, eta Europatik ordaindu egiten dozkue, horiek datozenean. Eta ez, azkeneko 4 urtetan, etorri jakuz, 20 piku ikertzaile, egon dira guztira, neurtu egiten dugu personas dira. Eukiro guz lanean, plentxean, 364 personas dira. Azkeneko 4 urtetan. Etorri dirai, zugez batera, etorri esan kanpetxeko ikertzaile bat, etorri dira Suediatik, etorri dira Italiatik, etorri dira Portugaletik, lurralde desberdinetatik, gurera etortzera. Eta hori da polita. Polita. Osea, tortzen jauren zientzia egitera,